Hau Helene da. Gaur oso pozik dago Txano berriarekin joan delako eskolara. Helene klase garaian jada ez zegoen hain pozik. Azkenean, iritsi da jolas garaia. Helenek ez du euria bat ere gustoko. Jolas garaian 11 jatera joan da eskola ondoan dagoen eserlekura. Oh, ez, txorizoa! Baina ama ez da konturatu ez zaiola txorizoa gustatzen. Kolonpietara joan da orduan. Oh, ez, dendenak hartuta daude. Honena, bakarrik egotea, pentsatu du. Katitxa etorri zaio orduan. Helene, zergatik ez duzu nirekin jolastu nahi? Ondoren, txingok aritu denean, ez zaio gustatu huts egin duenean. Ostras, Helene, barkatu, nizun baloiakin jo nahi. Aizu, Helene, hori nerea da? Gaur Helenek dena gorria ikusten du. Eta guztia goizean Xabik bere Txano berriaz barre egin duelako. Ai, Xabi! Haze marrazki politak egiten dituen Xabik. Baina zergatik egin ote dio barre? Egia da, berak eta Xabik oso gustora egiten dutela elkarrekin barre. Agian gaur, berak ez, baina Xabik barre egiteko gogoa zuen, hori besterik ez.